dudan moduan, azkenean eta prozesu luze baten ondorioz, zuzen ere, proiektu hau behin eta berriro azaldu indugulako herrian, Erromoko auzoan, baita ere bertako eragile sozialen aurrean, auzokideen aurrean. Proiektuaren pasatu da hainbat bider osoko bilkuratik, eta behin eta berriro izan da babestua osoko bilkuran, baina zuzen ere, hile honetako osoko bilkurak ere beste bultzaka bat eduki du. Prozeso luze eta intenso horren ostean azkenean horreko astelenean 2004an hasiko daia eskola hauek botatzeko prozesua. Nik uste argi eta garbi izan behar dela Romo kulturetzea dela azken batean Romoko auzoren biziberritzekoaren apostuaren adierazpen indartsuena edo potenteena nolabait esateko. Argi dagolako nolabait kulturetze honen bitartez Romok sekulako bultzaka edukiko duela, bai Romon eta Aretan eta gure herrian dauzkagun hainbat elkarteentzako euren zerbitzuentzako jarriko ditugulako lokal berriak, abanguardistak, teknologia berriekin lotuta eta gainera lokal duik, ez orain arte eskola hauetan dien euskal lokalak, ikustute eskola hau eman duela, eman behar zuen guztia, eta behar ginen Getxon eta Romon egin zuzen lokal duinak gure elkarteentzako, lokal prestatuak gure elkarteentzako, eta ez bakarrik gure elkarteentzako, ezeketa etorkizunean gertatzen diren edo sortzen diren ekimentzako ere erantzun egoki bat emateko helburu horrekin. Beraz, elkarteentzako berri ona, Romorentzako oso berri ona, azken batean Romoko erdigune hau bizi berriztu ingo delako, hemendik bai kulturaren aldetik, bai elkarteen aldetik, baina baita ere ekonomiaren aldetik. Zemenengo den flujo, pertsonen flujo eta mugimentua ere nabarmen izango da eta eragin edukitu du Romoko inguru honetan. Eta beraz, nik uste beharrezkoa zela, horrelako oso batean, zen batean batezte gure herriko elkartei erantzuteko bat emateko bide horretan. Lokalak eskatzen dizkigute behin eta berriro, Algortako kulturetxea ja saturatuta dago, eta Romoaretan behar den horrelako lokal moderno bat, eta batez ere Meto Karratuak eskaintzen duen lokala gure elkarteen zerbitzuelako. Eta gero bestatetik zerbitzu berriak jarriko ditugu martzan, zer egungo da areto txiki bat, azken batean 250 kolokazioekin kolokatu bat duen moduan, eta beraz Romo orain arte zegoen beste zerbitzu bat eskaintzeko aukera dugu, antzerki emateko, kontzertu txikiak emateko, hitzaldiak emateko eta bar, egongo dira ensaioak egiteko gure musika taldeentzako, egongo da biblioteka handi bat, entzuzen ere Getxoko bibliotekari onena eta handiena. Azken batean kulturari, elkartei, artearen zerbitzurako 4.000 metro karratu, ez dira gutxi, eta Romorentzako oso importante izango da dudarik.